Eta xirumili goxuaren amaitzen hasea da. Tantak, poliki-poliki, gaztamuz bezala, erortzen dira. Eurin ere, indar handiago zain. Eta gaizte hartzat barra minutura. Bazter guztien lai eginda ozen dutuen zapata. Eta musika atertu dugu. Eta horroaz, lau guztien artean, txantxango eta guztaniterak ere, bere gordeleko diren sasitan zoaizkatik ateranean, eta salto gehiago, pozik, enario titu baina, lurren az, tarretan. Bertan, zizare txikiak eta anak, iesetik nahian korrika gabitzan, alde baretu ezera. Belarretan xaguak ezkutak eta berretza, hazkatan. Landare arteko zerrikoetetatik, pixkanaka, eragozten hasia da. Soban dira, eguzkietan egotera behar. Gustoko hori aurkitu dute, gabetan berrak mugitzen. Batean, suge luze bat atera. Eta xago sobandiak eta txantxangoreak, eta putua ditu. Sobiak, ezak pastuko ez baliz bezala, lasaitasun osoz, bidea zeharkatzen du. Manso. Katxagor egiteko batetik jauts, eta lurrean intxor eta gaztaiak biltzen ari da. Bizko, ziztu ezean erdokturik. Deseo